Egun gutxi falta dira aurtengo Algortako jaiak berriro hasteko. Urtero legez, errespetua eta gozamena oinarri daukaten jai herrikoiak izan gura dute San Ignazioek. Emakumeok zein gizonok askatasunez gozatu gura ditugu jaietako ekintzak, eta noski jaietako parrandak ere bai. Zoritxarrez, emakumeok egunero jasaten ditugun erasoak ugaritu eta handitu egiten dira festetan. Berbarizunak, ukituak, erasoak, bortxaketak, denak dira erasoak. Denak salatu behar ditugu eta denek erantzuna behar dute. Herriko eragile eta talde feminista ugarik urteak dorotxate erasorik gabeko jaien alde lanean eta guk Algortako jaietan parte hartzen dugun kuadrillok aldarrikapen horregaz bat egin gura dugu. Jai askeak gura ditugu eta horregatik ez dugu ezelako eraso sexistarik onartuko. Honegaz batera Algortako kuadrilla eta herritar denei aldarrikapen honegaz bat egiteko deia luzatzen diegu. Erasoek aurrera jarrera aktiboa izan dezagun denok. Erasorik ez, erantzurik gabe, Algortako kuadrilla.